Aurrerantz elkartearen begirale voluntarioa eta orain, haren presidentea ere naiz. Aurrerantz elkarteak voluntariotzaren sendotzea eta sustapena egiten du. Zenbat proiektu dauzka aurrerantz? Hainbat. Hasiko naiz udalekuekin. Udalekuak udan egiten diren koloniak dira Portugalete hirian eta 300 ume izaten ditugu udaleku guztietan. Abuztuaren lehenengo 2 asteetan egiten ditugu eta 3 urtetatik 17 urtetako umeak dauzkagu. Gero, honekin batera daukagu negulekuak. Oso proiektu txikia da, neguan egiten da eta abenduaren azkenengo astean eta urtarrileko lehenengo astean egiten ditugu 150 umeekin eta 7 urtetatik 13 urtetara. Ondoren, barrio proiektua daukagu. Errepelegako auzoan egiten ditugun hainbat ekintzak dira. Zer egiten dugu edo zer lortu nahi dugu? Auzoaren bizitza indartzea eta handitzea. Zer nolako proiektu edo ekintzekin? Intergenerazionalak izaten diren ekintzekin. Gazteak, nagusiak eta umeak elkartzen dira hainbateko gauzak egiteko. Ondoren daukagu ludoteka. Ludoteka urtean zehar egiten den proiektua baita. Zer egiten dugu ludoteka? 6 urtetatik eta 11 urtetako umeekin egoten gara. Gainera, proiektu hezitzaile bat daukagu eta hilabetean zehar helburu espezifikoak dauzkagu. Voluntarioa izan nahi baduzu, hau da, aurrerantzeko voluntarioa izan nahi baduzu, e-mail bat idatzi aurrerantzportugalete@gmail.com helbidera. Han, igotzen proiektuko pertsonak egongo dira eta haiekin egongo zara hitz egiten. Zer egingo dute? Aurrerantzeko errealitatea eta baita haren idearioa erakutsiko dizuet. Así que, badakizue, anima zaitez eta etorri aurrerantz elkartera, itxaroten zaituztegu.